Kaixo, Jokin eta Ibai gara, eta gure semaforoaren maketa aurkeztuko dugu. Hau egiteko Picaxe plaka batean oinarritu gara, eta bertatik abiatuta 3 semaforo zozkatutako sistema bat eraiki dugu. Bi baldintza nagusi zituen proiektuak. Alde batetik oinezko zen autoentzako balio behar zuen, eta bestetik denborarekin funtzionatzeazken sakagailu bat behar zuen oinezkoen eskura. Lanean hasi aurretik, Ganter aplikazioaren bidez 14 xedeetako programa bat garatu zen. Hemen ikus daitekenez horietatik lehenengo 6ak eraiketarekin loturik joango ziren, eta gainerakoak programatzeko eta bideo egiteko. Hala ere, zenbait aldaketa egon dira. Alde batetik saio pare bat gehiago gehitu ditugu, eta bestetik eraiketak uste baino denbora gehiago hartu digu. Begurra, letiodoak, pinturak, kableak, estainua eta abar erabili ditugu. Diseinuari dagokionez, autoentzako 2 semaforo daude, 3 arkikoak, gorria, horia eta berdea. Bestalde, oinezkoenak berdea eta gorria baino ez ditu. Semaforo sistemaren programak fluxu diagrama honen logika jarraitzen du. Baldintza baten inguruan dago antolatuta. Oinezkoen sakagailu emana badago, oinezkoen argi berdeari lehentasun emango dio. Bestela, autoen bideen artean automatikoki txandakatuz ibiliko da berdea. Hemengo hau da aurreko fluxu diagraman oinarrituz Picaxe Programming Editor programaren bidez sortutako komandoa. Programak berak eskaintzen duen simulazioari esker, ikus daiteke arazorik gabe funtzionatzen duela gure proiektuak. Baina eraikuntzara pasatakoan ez du horren ongi funtzionatzen. Izan ere, Picaxe plakaren sortzerteretatik 5 gaizki daude. Hau da, plaka defektuosoa da. Hau izan da gure lanaren aurkezpena, eta eskerrik asko bideoa ikustea bat.